Arratsalde on guztioi, Azkoitiko Bilduko hauteskunde batzordearen izenean nago gaur hemen. Asteak iraun dituen prozesua amaitu ondoren, Azkoitiko datozen hauteskundetarako alkategaia daukagu. Alkategaia hauteskunde batzordeak naiz gaur bertan Bilduko kidegoaren Batzar Zabalak aho batez berretsi du. Azkenaldian munduan zehar ozenki entzuten dugun emakumeen garaia iritsi dela. Ez etorkizunean, baizik eta orain protagonista direla eta gurean ere horrela gertatu da. Niretzako ohore bada, azken urteetan ondoan, elkarlanean, izan duen laguna zuei aurkeztea. Askorentzat ezaguna izango da. Eta beste askorentzat gaurtik aurrera hala izate espero dut. Hurrengo lau urteetan Azkoitiko alkatea izango da eta. Azkoitiko alkatetzan haize fresko eta gaztea sartzeko garaia da. Azken urte ilun hauen ondoren, eta horren ardura Ainara Goenaga Anduezak izango du. Bera da Bilduko 2019ko udal hauteskundeetarako alkategaia eta 2019ko ekainetik aurrera Azkoitiko alkatea izango dena. Berari hitza eman aurretik, beretzako txalo bero bat eskatu nahi dizuet. Proiektua aurrera emateko nirekin sinistu eta babesa eman diuzte nahi. Bereziki, Urra Alberdi eta Peio Bastarrikari niretzako eredu iztelako. Eskerrak eman bestetik, Josu Juaristi eurodiputatuei, ezin izan du etorri, baina bere babesa ematek, eta bikerte zorion du Europako hauteskundeetako Bilduko hautagaixo dalako. Lan bikaina egiten da, eta datorren niene olaixo ingurula seguru. Etorri zaten komunikabideen ere, eskerrak eman, herritarrekin komunikatzeko bide garrantzitsu bat izango zatelako hemendik aurrearen. Eta nola ez, legalde honetan taldi neuki ditutenak, Urra, Jesus, Gaizka, Idoia, Iraitz, Jonander, Jakez eta Itziar. Bide lagun ditutenako eta izeten jarraituko belako. Eskerrik asko. Iraitzek esan du bezala, Ainara Goenaga naiz, 39 urteko azkoitiarra, 2 umen ama, eta zukin esango genuke bezala Bastarrik aldekua. Humanitate eta enpresan lizentziatue Arrasateko Unibertsitatien eta administrazio eta finantzetan Gomaiako teknikasenez. Gaur egun, 2015-etik Gipuzkoako uretan egiten delana, bezerun arreta zerbitzuen eta administrazioen. 2015-etik aurrea, Bilduko zinegotzi zena izan bena errexen, eta gaurtik aurrea, urreko hauteskundeetako Bilduko alkatea izango nez. Esan, nahiz eta zerrenda buru aurkeztu, lantalde bikaina daukegula, ongi prestautekue eta laneako ilusizio handizekin. Neu, gogukin eta ilusizio hartu eta ardurie, baina errespetuekin errain. Erronka handize daukegulako aurrien, beste balore batzutan oinarritutako proiektu herritarra eraikin nahi dolako. Pertsona, erdigunien izango duen Azkoitixen. Hortako, herritarren partaidetza berriz bultzatuko duen udal gestizioa. Errebizi bat izan nahi duen eta hori posible da. Azken urte honetan ikusi duen herritarrak aurrean eman dituen ekimen desberdinetan. Marea urdina, herri koloreak, instalakuntza duinak orain, martxoak 8ko mobilizazioak, Floreagako bizilagunen ekimena, beste batzuen artean. Elkarrekin, lanien gauzek atatzen die eta gu ere herritarren maila egotea egokitzen zaigu. Beste, alderdisekin, elkarrana eta akordixuek biloko jo, Azkoitiko herrixen aldaketa eman dugu. Udalien lan egiteko modue aldatuko dugu. Elkarte eta herritarrekin, elkarrana sustatuz, hauen beharretak egokituteko politikak gauzautuko jo. Eta hor, udaleko langileen esperientzixe eta jakiturixe oso baliagarrixe izango jo. Herriko erdiguneei ez ezik, hauzuei entzun eta hauekin hartu emanak indartuko jo. Herriko arazoei ardura zeutzi eta dauzkion aukerak baliatuz irtenbide emango jo. Azken lau urte hauetan, alde batea utzi dien gaxei, berriz garrantzixe emango jo, langabezixe,
etxe bizitzan arazuen, emakume eta gizonezko arteko berdintasunen, lehen sektorie, ingurumena, kulturen arteko aniztasunen, dendari txikixek, kultura eta kirola. Ahaztute ondien gaxe die eta bakoitzei berdun erantzune eman gozako. Bestaldetik, udal gastuek arduraz erabiliko jogu. Beti erretarren onerako. Eta bukatzeko esan, hau hitzetatik ekintzeta pasatzeko, zuen erretarren babesa ezinbesteko izango dela, danon errixe eraikitzeko. Eskerrik asko.